Moodleko ikastaroetan askotan informazioa eta edukia argitaratu behar izaten dugu. Horretarako badaude bi baliabide oso egokiak direnak, edukia web formatuan argitaratzeko. Alde batetik, eduki hori laburra bada, Moodleko horria erabiliko dugu. Eta eduki hori luzea bada, hau da kapituluetan edo ataletan banatu nahi badugu hemen ikusten dugun bezala, liburua erabiliko dugu. Horretaz gain, bai batak zein besteak emango digu aukera, testuaz gain, aurkezpenak, edo bideoak, edo estekak, edo beste edozein web 2.0 baliabide txertatzeko. Ikas dezagun nola sortu liburu bat urratsez urrats. Hasteko edizioa aktibatuko dugu, eta gero, gehitu jarduera edo baliabidea liburua txertatuko dugu. Gehitu, eta kasu honetan liburuari izena emango diogu, eta hemen ipiniko genuke deskribapena. Beste alde batetik, itxura ere badugu, liburuaren azpiatalak nola nahi dugu, bat, bi bat, edo buletak erabili, edo besterik gabe tartea utzita, koskatuta, edo zein hautatu eta gorde eta erakutsiri emango diogu. Jarraian, atalak sortzeari ekingo diogu. Hementxe adibidez lehenengo atala eta hementxe ipiniko genuke edukia. Aldaketak gorde, eta ikusten dugun bezala lehenengo atala, lehenengo kapitulua sortuta dugu. Bigarrenari ekiteko, izena emango diogu kapituluari, atalari, ikasketa aktiboa adibidez, eta gauza bera egingo dugu. Edukia txertatuko dugu eta aldaketak gordeko ditugu. Ikusten dugun bezala, bi horri edo bi kapitulu edo bi atal sortuak ditugu, eta azpi atal bat sortu nahiko bagenu, bat sortu nahi badugu, gehi ikurrari emango diogu, azpi atala, izena emango genioke, eta zehaztuko dugu azpi atal bat dela. Hemen edukia gordeko dugu, eta ikusten dugun bezala, badugu lehenengo atala, bere azpi atala eta beste atal bat. Nahi badugu beste azpi atal bat sortu hementxe, gehi ikurrari emango diogu, eta beste azpi atala sortuko dugu. Ezaztu, hau markatuko genukela, eta hemen edukia ipini. Edozein momentutan aldatu ahal izango dugu gure atalen urrenkera, gezi hauek erabiliz, beste alde editatu nahi baldin badugu aldatzeko edukia editaturi emango diogu, ezabatu nahi baldin badugu hementxe dugu ikonoa, ezabatzeko edozein azpiatal, ezkutatzeko, edo horri gehiago sortzen jarraitzeko. Behin liburua sortuta dugunean, komeni da jakitea, ikono honi emanda, izenburuaren izena, liburuaren izena, editatu ahal izango dugula, aldatu ahal izango dugula. Beste alde batetik klik eginez izenburuaren gainean, edukietara eta menura joango gara. Esan bezala, hemen editatu ahal izango dugu kapitulu edo atal bakoitza. Beste aukera bat edukietara iristeko, editatu eta ezarpenak editatu. Honela, hasteko, ezarpen orokorrak hasierakoak itxura besteak beste eta izenburua eta bar editatuko genituzke eta gorde eta erakutsiri emanez bueltatuko gara kapituluen edo atalen bista honetara. Esan bezala dena den, liburuak ematen digu aukera testu editorearen bitartez irudiak, bideoak eta abar txertatzeko. Irudi bat igotzeko, hemendik egingo genuke, eta esteka bat ipintzeko, lehenik eta behin jarriko genuke zer nahi dugun estekatu, hautatuko genuke, eta ikono honi emanez, bi aukera ditugu. Batetik, estekaren URL-a kopiatzea, edo bestalde, honi hemen klik eginez, harakatuko genuke gure ordenagailuan eta bertan dugun PDF edo Word edo beste mota bateko artxibo bat igo ahal izango genuke, esteka ipintzeko artxibo horretara. Txertatuko dugu eta
linka edo esteka ipinita izango dugu. Bestalde, bideo bat ere modu errazean txerta izango dugu. Horretarako, adibidez, hauxe, kopiatuko genuke HTML kodea, joango gara gure ikastarora, eta HTML kodeari dagokion etiketa editatuko dugu. Nahi dugun tokian itxatziko dugu HTML kodea eta eguneratu. Txikituko dugu berrizorria eta aldaketak gordeko ditugu. Hauxe izan da guztia, ikusten duzuen bezala, oso baliabide egokia da liburua, gure edukiak web formatuan argitaratzeko. Esan bezala, eduki hori argitaratu nahi dugun eduki hori laburra bada, horri batekin nahikoa izango litzateke. Beraz, Moodleko web horria hautatuko genuke. Baina eduki hori luzexeagoa denean eta talka ipini nahi dugunean, liburua izango da behar dugun baliabidea. Espero dut baliagarria izango zaizuela bideo tutoriala.